Kaixo Gaztezulo, Jon Alonso naiz eta gaur zuen perlak erantzuten ibiliko naiz. Barkatuko didazu nere hautsa baina. Eibarren San Juanak hasi dira eta nere gorputzak somatzen du. Nahiko errez erantzungo dut galdera hau, bai aurrek urtean eta bai denboraldi berri honetan harreman oso estua sortu dute Adriana Sánchezekin. Uste dut oso kompatiblia garala egunerokotasun horretan elkar laguntzeko eta elkar bizitzeko esango dugu. Tiri baten ondo moldatuko ginala. Bai, ez Adri? Biziki eskerturik nauzu zure eskaintza eskuzabalarekin. Baina paso. Cringe baino, ez dakit lotxa ematen dozta, norbaitek bere buruari buruz hirugarren pertsonan hitz egitea. Bai, Jon Alonso da oso indartsua eta oso maitakorra eta oso ausarta. Tipo Aida Nizar holan, ez? Me encanto, es que Aida se encanta toda ella. Hori. Nik uste dut antzeslan eta interpretazio mundu honetan nire aktoresa nire pertsonai mitiko ikonikuena da Carmen Machi. Bera pertsona moduan eta bere elkarrizketetan eta nola hitz egiten daben eta nola ulertzen daben bereziki profesio hau asko gustatzen jata. Gero referente moduan egunerokotasunean eta igual gertuko zirkula hauetan nire amona. Eta ditxula 30 urte baina ukiko gazitxu moduan ez dakit 30 daka hundikan mentalidade hori orduan bi referente horiek, biak emakumiak. Zeren fana naiz, jatearen oso fana naiz, ondo jatearen oso fana naiz. Restaurante hon baten baskaltziakin, janari honakin, musika honakin, antzerkiakin. Erantzungo roke moduan, errezagoa galako. Bere lagun azpikin, moldatuko zala ez, bizitza guztia batera pasatzeko. Bakizu, ni beti egongo naizela zurekin, ezta? Hau bero bat, nik esango Toianekin, Jon eta Garazi Urkolak harreman oso politxa indutelako beraien artean. Baina nik uste gure pertsonaiek basekatela aukera, ez dakit, trama haman komun bat eukitzeko moduan, ez? Oiaren nahi! Gero, erixa da ekaitzek representatzen da bela igual ausardia rokek ez dakana. Orduan sentitzen dut, baina ekaitz ilimone bat. Izan niri musika estilo asko gustatzen jata zela. Orduan bezdakit Rocío Jurauren abesti bat, Komuna Ola, olako zehoz igual. Eta azkenengua. Beti pentsau dut eta beti pentsauko dut Eibar dela ambiente, parranda eta jende politxe eta animauen dakan herrisa. Baina bai egia da, Donostiko Belea tabernak badakala zerbait berezia niretzat. Eta azkenengo udaretan horri biligara guazeneko lankidiekin, bai talde tekniko eta artistikoakin. Eta egisa da, eukiditxugula parranda oso erosuak eta bihurtu dala guretzat gune oso segurua eta oso ondo pasatzen dugu. Plazer bat izan da, galdera hauek erantzutia. Espero dut erantzun hauekin pixka gehiago ezagutu aldoztazuela eta zalantzaren bat baseka zuen aklaratzia. Eta hori, hurrengo arte Gaztezulo. Agur. Agur, maitia, agur, pitxin!